47. postuan geratzen zara, hain zuzen ere Lekitxoko erlojupekoan. 4 kilometro, eta nor da garaie? Paula Ostiz. Paula. Orduan. Paula, gazten artean, gazten aparra du bera, izugarri dator. Proiektu oso sona da, aukeratu izan duguna noizbenka tropelean ere, hain zuzen ere, munduko txapeldun, 25. urtean, eta Tour de Flandes gazteena ere irabazi du, zein garaipen izugarria, Europako erlojupekoa adibide. Badu zerlazio horik, edo kointzitu? Justo leharti bain eta gutxi gehiago ez dut azkenean Espainiko kopak badirelako juniorrak alde batetik eta nagusiak beste alde batetik, eta berare junior mailan atera delako azkenean selekzioarekin kanpora lehiatzera, eta orduan hemendik korritu, ez du asko korritu egia zan. Orduan, berarekin askotan pelotoian ez nahi zegoen, baina egia da junior mailan eman duen maila izugarria izan dela. Eta, ikusi barko dugu orain nola... 2007. urtean jai gara. Ea nola doan nagusikin. Egia da nire pixkatez, lehenengoko urtia dani moduan. Ez da... Karo, eske... Ez da erresa. Kat Ferguson adibidez, pasan urtean, ere maila oso on eman zuen lehen urtekoa izateko, baina, danak ez gara Kat Ferguson. Eta Zoe Baxter ere junior mailan oso ona zen, eta, pizkat kostatzen ari zaioagian, adaptatzea, eta... Ez du, gehiago esoterik. Zoe Baxter etorri zaiz burua eta beak esan du. Eta Paularekin hori zuk esan dezuna, oraintxe hasi berri da naparra, baina hori, deigarria baita ere, kirolen artean sky crossing hori gehiago bat. Iraupen eskia. Iraupen eskia eta listo. Egiten duela, eta gauzarik hoberen omen du, ez duela sufritzen ez bidaietan, ez jetlagik ez omen du izaten, eta horrek berez mesede egiten omen dio, bai mentalki, eta bai taldekideen artean, erabakiak hartzeko garaian, edo... Horretik, zuk esan dizu Almeria adibidez sufritzen dula, Paularik berena hori omen da. Bale, honekin nahi nunez. Bale. Hain zuzen ere, 2024 urtera jauzi egiten du, eta Gran Premio izango da Leonekoa. Leonekoa, bale. Ateratzen zara, eta 60. sailkatzen zara. Eta bazioan Paula, Eta lehenengoa da Valentina Basiliko italiara. Vale, bere bidea edo ez dut ikusi, baina ikusi dut, bigarren, Paula Blasi. Esprintean... Eta honek eman du zer esena. Eta honek ez, oia. Basilikoko baino gehiago. Ez da git agian ondo abil, baina Basiliko... Ez, horregatik, erresa izan da, eta gero gainera hori. Jakinik zure txirrindulari zarea zera da, Paula Blasi. Zer esango dugu beregatik? Hemen hasi zela nire tropela pixkat nire urteak gaizki... Gainbera, bai. Ez, bueltan ez. Aurretik. Ze, bueltara ja favorita moduan iritsi zen, baina Ardenetara ez. Eta Ardenetan besteak enzegoen. Bai, banuen hartuta, bai. Paula, bai. Eta hor, kriston. Ardenetan kriston zu. Paulan zentratu aldet, aurretik, Leonetik, zerbait esateko, lehenko lasterketatik. Leoneko lasterketa, justu egin nuen geldialdi bat gogoratzen dizut, Espainiako txapelketak eta gero, eta izan zen lehen karrera bueltatu nintzela, bazik grosa prestatzeko eta nera man, hori, aste bete edo entrenatzen ez, gutxi gehiago. Eta egin deskantzo horretan txipaldaketa bat izan nuen, entrenatzen eta nengoen oso zentratuta eta ere mentalki txipaldaketa hori oso ondo etorri zitean, eta nahiz eta oso gaizki joan karreran. Oregon nintzen amaitu izan nuen deskantzoa eta gero, eta ikusita aurreko karrerak eta mentalki oso gaizki nengoela, indarreman zidan, figo grosa bat prestatzen jarraitzeko, gogoz prestatzen jarraitzeko, bai.
Ondo, ba... Horretuan hori itzapen hona. Bai. Paulak hori, Valentinak izango ditu, hobeagoak. Eta Paularen kasuan berriz, besterik gabe. Korrikan hasi zen eta Espainiako 18 urte azpitik garaile izan zen 88 metroetan. Orduan, korrikalari azkarra. Futbolean ere ikusten dugu, Badalona Women taldearen filialean ibilizela. Taldearen izena deigarria... ez dela, bai, Levante Las Planas. Bai, baina hori badago, ez? Bai, Levante, nik esautzen Levante. Baina, talde horrek esan nesketa leleokon baian nego jolaztu? Badalona, da bere filiala. Bueno. Horretik, baina bai, Las Planas. Eta hori, lesioak izan zuela futbolean edo, eta horregatik hasi zela txirrindularitzan. Bai, txirrindularitzan zebilen, eta unibertsitatera joaten zen. Kirol zientziak ikasten aritzen. Unibertsitatera kotxean joaten zen. Orduan, kotxea matxura izan zen. Eta horregatik. Bela gutxi kontatu zuen bai. Horregatik, eta orduan, pixkat, txirrindularitza edo bizikleta gehiago orduan hasi zen erabiltzen, unibertsitatera joateko. Eta hortik, esan dakoa, gaur egun arte. Kirol guztiak probatu ditu, makina totala, baina egiten duena... Portento. Oida, egiten duena ondo egiten du, ala nola windsurfa, eta baita ere, zaletasun bezala du, pianoa jotzea. Eta gero bestea da, bere evoluzioa hor Italian, Valentinarekin lotuz, piano dela, mantxo, kasu honetan ez. Paula Blasi etzen ikusten izugarri hona zetorrela, baina esponentzialki ari da... Bai, urtetik urtera salto egin. Aurtengo saltoa denboraldi hasieran ez dauka inongo zentzuki. Ez que ja txirrindularik onenetarikoa top. Amstelekoa hasieran, pues igual un poco de suerte, azkenan Oregon bat zarelako, baina, ez zaituzten beste ezagutzen, baina ja fletzan egin zuen postua, ja ortea izan zen pizkat. Egun klasiko bat irabaztea azkenen egun bateko... Eta ja bueltakoa, Baina bueltan egun berzara hor zazpiegunez, eta... Eta baina ematen zituen itzaldiak ere, normaltzat, edo angliru dator, eta bueno... Con menos duro. Oida, eta ez horregatik, pertsona bat urte hasieran ez genuen ikusten maila honetan egoteko, eta golpera eguneko jauzia genuen.